Kaixo, Donibane garaziko saioa eta gero, abesti hau entzuten zen jende hartan eta zuen baimenakin kantatu ingo dut. Bat, bi eta... Nik ez dinat inoiz esango, iregin beharra zein den, oian aiguaran egin ezan oka, itano, airabazi arte, edo salbatu arte. Eta hori da, ba, zuka ere bertxotan egingo ez lukeen jendeak, behin eta berriz errepikatu zuena. Eta zen nahi duzu esatea, nik eskertu nuela, oian eguaranen alegina, eta berarekin bertxotan ba, ika aritu ziren bertxolariena, eta ezin dakiokela leporatu iguarani, elustondorekin noka eginez izana. Barka beza, jende horrek. Errimak, doinuak, oinak, puntuak, puntuak eta puntua, puntu morea. Mundu guztiak daki, bertso honetan poto bat dagoela, baina bueno, editatuta ez da nabaritzen, eta badakigu potoa dela bertxotan barkatzen ez dana. Arroza pasatze harta oraindikan enaiz ama, gainera soltera nago, potolata lesbiana. Itz batean jendarteak onartzen ez duen dana, onartzen ez duen dana. Baina bertxo honetan, nire Elustondok fokupean jartzen ditu emakume bat ez dela normala edo normatik kanpo dagoela 40 urteren bueltan, ama ez bada, potola bada eta lesbiana bada. Oraindik ere neskazar fallodun etiketa jartzen zaigu, adin bereko eta ezaugarri antzekoak izan ditzakeen urrezko gizon ezkongabearen aurrean. Nerea, pasatako arroza jatera ez, baino sagardotegira nahi duzunean joango gara eta abantaila bat badugu, ba umeak inorekin uzteko arazorik ez dugula. Ta hau noiz emango duzu? Beste azkenean, ja. Baina garazikoa ja aztu du jendeak, Irungo egingoet? Ez ez, amaiak, bale. Bukatu. Ba, aio? Negak, hau izkerratu, Baina, nahi bakizu zerek ematiten kriston nazka. Neskai, toka hitz egiten mutilak. Baina, ezin dut.